Erizainak zarete. Julio, gaur aginek zuri atera behar zizun odola. 8 aldiz ziztatu zaitu, baina ez du lortzen zainak aurkitzea. Ziztata zabiltz, orain bat, orain bi, tani disimuluan ondoan kantari. Punta ez harrapatzeko zuk nire zainari. Ez bota kulpik nire argaltasunari. Zuk ere badakizu naiz tripak irakin, ez bazaude konforme daukadan erakin, nola egin leiken nahiko nuke jakin. Besuak baino horratz lodiaguakin. Odola gorri daukat kolorea urdin, besoak baino horratz lodiagoekin, nik uste arrakastaz aldela ekin, baina egin behar duzu maitasunarekin. Eskerrak esan dezun, jakin dedan garaiz, bestela horla segi behar genuen maiz. Maitasunaz orduan ez jarri filakaitz, bakarri eskubia eta hasiko nahi. Jada odol bildu bat ari zait eratzen, propio ari altzara zainak minberatzen. Pixkat amorratuta banaiz ni geratzen, utziko aldidazu zuri ateratzen. Ez dizut emango olako aukera, zer egin nahi didazun hartu det tankera. Zuk behar dezuna da betea platera, hemendik odolkirik ezin da atera.